Euskal Herria Bildun Getxoko portuan ezarri nahi den hotelaren proiektuaren kontrakotasuna adierazi nahi du. Gaur egun legeak baimentzen ez duen eremu batean hotel bat eraikitzea ahalbidetuko lukeen kirol portuaren antolamenduaren aldaketa berezi bat bultzatzen ari da. Eta larriena da aldaketa horrek ez diola gizartearen beharrezenei erantzuten, enpresa pribatuen interesei baizik. Hemen ez dago baimenduta horrelako instalaziorik bat ezartzea. Eta horretarako bere sustatzaileek interes orokorra aipatzen ari dira. Baina errealitatean interes orokor hori aitortzen duten moduan enpresa handi batzuen interesa da eta ez getxostarrena ez da bizkaitarrona ere. Lizitazioan 4 proposamen aurkeztu ziren eta horietatik 3 hotel bat zuten. Nola da posible? Legez baimendua ez dagoen zerbait positibotzat jotzea lehiaketa publiko batean. Itxura guztien arabera, gure ustez, hirigintza neurrira egina dago eta bertan, lehenik eta behin negozioa erabakitzen da eta ondoren interes orokor gisa justifikatu nahi da. Hori, desbideratze bat da eta onartezina da. Gainera, eskala araudiak eskatzen duen paisaia inpaktuari buruzko azterketarik ere ez da egin. Ez da ebaluatu zer ekarriko lukeen Ereaga bezalako espazio sentikorren ondoko hotel batek. Gure itsasertzeko paisaiari, ingurumenari eta erabilera publikoari eragingo liekeen jarduketaz ari gara. Alegazioak aurkeztuko ditugu. Gure ustez, kirol portua ezin da negozio pribatua bihurtu Getxoko interes komunaren eta ondarearen kontura. Hotel honen eraikuntzaren proiektuaren atzean dagoena da gainditu behar dugun turismo eredu bat. Dagoeneko beste herrialde eta hiri batzuetan turismo eredu horretatik ihes egiten ari dira eta badirudi Bizkaian batzuk ara eraman nahi gaituztela. Masa turismoa, ahalik eta hazkunderik handiena bilatzen duena modelo kuantitatibo bat. Beste modelo batzuk landu egin behar direla. Dagoeneko Getxon eta Bizkaian masa turismo indiskriminatu horren ondoriak pairatzen ari gara. Adibiderik mingarriena izan daiteke hain zuzen ere hemen sustatu nahi den eredua. Kruzero handiena. Oso kutsakorra da, oso masifikazio handia ekartzen du turistak eta kruzeroak hartzen dituzten zonaldetara eta da gure lurraldean gainditu eta ekiditu egin behar dugun eredu. Euskal Herria Bildu hotel proiektuari ezetz esaten dio.